eztabaidak ekimena Añorgako ekimen bat da, eta ikuste genuen guk auzoan gai askoren inguruan eztabaidatzen genula, eta oso interesgarria iruditzen zitzaigun gure arteko eztabaida hori, baina gure galdera zen zergatik ez kanpora begirako zerbait egin, hau da, eztabaida horiek kanpora atera eta azken finean iritzi ezberdinen inguruan hausnartu, gogoeta egin eta iritzi kritiko bat sortzeko asmotan. Erabaki genuen gaiak izango zirela antzeko mundu ikuskera zuten pertsonen artean ere eztabaidak sortzeko modukoak. Zergatik? Pentsatu genuen, adibidez, ekartze genituen oso ideia desberdinak zituzten bi pertsona, debate hori mugatuko zela bi pertsona horien iritziak entzutera. Eta guk nahi genuena zen, hasiera batean nahiko iritzi antzekoa zeukaten bi pertsonek eztabaida zezaten, horrela bien iritzia tintzeko eta modu honetan iritzi kritiko bat sortzeko. Antzeko iritzia duten pertsonetaz ari geranean esan nahi duguna da gaur egungo gizartean hegemonikoa den mundu ikuskeratik pixka bat urruntzen den jende klase hortaz ari gera. Euskaldunak, feministak, parekideak eta pixka bat gaur egungo mundu ikuskera kapitalistatik urruntzen direnak. Formatua izango da, hasiera baten guk gaiaren inguruko sarrera txiki bat ingo dugu, eta gero hilabetean gonbidatuko ditugun gai horren inguruko adituek azalpen labur bat emango dute, 10 minutukoa edo, eta ondoren beraiek planteatutako hausnarketa edo galderak erantzuten edo eztabaidatzen saiatuko gea talde txikitan bilduta. Eta bukatzeko talde horietatik ateratzen diren ideia horiek denen artean konpartituko ditugu eta komunean jarri. Ekimen hau, Zerbetzak eta Patatak ekimen alegia Añorgatik sortzen den gauza bada, baina argi utzi nahi dugu auzoari begirako gauza bat dela, baina ez degula Añorgara mugatu nahi, eta hau Euskal Herri osorako edo zabalduta dagoen ekimen badela, eta horregatik gonbita botatzen dugu hemendik, ekainaren 7an izango da lehenengo eztabaida, esan bezala nola maitatu behar dugu feministok gaiaren inguruan. Gonbidatuak Ainara Santamaria eta Amaia Zufia izango ditugu, eta esan bezala gonbidatuta zaudete nahi duzuen guztiok, ekainaren 7an 5:30 Añorgako jolasetxera azaltzera.